Horrela jarraituz gero, urrutira iritsiko dira. Lagun batzuk agurtu eta bestatzuk etorri. Aioa, nor dator Lola? Ba, Mark, jarraian atxotxe 5 urtekoak ikusiko ditugu. Marmokazko jolasarekin datoz, eta badirudi oporrak hartzeko deskiatzen daudela. Seguro hemen dauden asko esala, baina momentuz hemen gaude, eta hartu ditzagun HH 5 ikasleak. Txalo loratekin!